Kaixo, eta ongi etorri prentsa aurreko honetara. Buenas, bienvenidas y bienvenidos a esta rueda de prensa. Hoy tenemos con nosotros, aparte... Gaur, Blackbirds filmaren lan taldearen zati bat daukagu hemen, horrek irekiko du sail ofiziala, Sam Neill, Roger Michell eta David Bernardi. Aktore, zuzendari eta ekoizle nahi duzuenean, zuen galderak hartuko ditugu. Egunon, zorionak lehenik filmarengatik, aktore hoiekin oso eroso sentitu gara. Aurtengo inaugurazioa zorioneko dago, aurten ikusi ditugun bil filmei esker. Pare bat aipamen egin nahi dituzke. Film baten gaia ekarri dituko gora, hain zuzen ere duela 5 urte hemen bertan estrenatu zena, daniarra. Corazón silencioso zuen izena, bihotz isila. Jakin nahi nuke ea badagoen hor loturarik. Gaur ikusi ditudan bi pelikula horiei esker zer pentsatu etorri zait gaur goizean konpromiso politikoa gai honetan edo film honetan. Deigarria da, ze hor esaten da behar bada Europara joan gintezkeen, hori bitxia da, zeren Europako edozein lekutan ezingo litzateke hemen egindana egin, ez da estatu batu guztietan ere, baina hemen galdera izango litzateke, noiz iritsiko da unea esan behar genukeena, ez dute testamentu bizi naizen bitarteko testumentu bat behar, edo horrelako zerbait zaizal da badeigarria geroko bizitzarengan esperantza dutenak, eta hori filmen ikusten da ez dutela. Gehienetan alferrik sufritzeko erabaki hartzen duen horrek ez dauka federik gero zerbait dagoenik. Eta horiek ez digute uzten beste hori erabaki batzuk hartzea. Bi galdera horiek beraz. Erabat ados esan duzun guztiarekin. Remake bat da. Bihotz isilaren remake bat da. Beste bertsio bat da. Noski film honek eutanasiaren gaia ukitzen du. Ez bakarrik ukitu, ez? Bi eskuekin heltzen dio gaiari. Hemen ez dago kanpaina bat, ez da kontu politikoa, ez dio jenderi esaten zoaz eta hitz egin zazu honetaz eta eskadetza egun eutanasia legalizatea. Ez, esan dezun bezala, zenbait estatu batuetan eta Europan legezkoa da eutanasia edo behar bada legea ez da hain gogorra leunagoa da. Guk deskribatzen dugun eutanasia hori iruditzen zaigu heriotz ona izan daitekeela, ez da, hori esan nahi du hitz horrek grekeraz. Film honetan pertsonaiek ez dute jaunkoarengan sinisten, ez dira fededunak, eta horrelako erabakiak hartzari dagokionez, ez dago aldez aurretiko iritzirik edo. Niri dagokidanez, uste dut legeak oso zuhur jokatu beharko dula eutanasiaren aldean, ze eutanasia txarra ere egon daiteke, ez dakit, zaharrak kontrolik ez daukatenean beraien buruaren gain eta bar, hor badago arrisku bat. Esango nuke gai hauek muturrera eramango direla, izan ere, zaharrak gero eta zaharragoak dira, alegia gero eta urte gehiagotan bizi gara, eta hor kontrol osagai bat sartu daiteke, tartekaratu daiteke.
Asko gustatu zait, belarritako non erabili duzun, ez da? Ez, nintzen nire buruari entzuten, ez baina jende guztiari entzun behar diot. Rogerrekin ados nago. Nik ez dute uste film honetan jarrera bat hartzen denik, alde egiten duenik edo kontra. Nik uste dute bizitzari buruzko da film hau, biziri dauden oiei buruz hitz egiten duela filmak. Eta noski denok gogoratu behar dugu egun bakoitza azken eguna izan daitekeela planeta honetan. Eta alik eta etekin handien atera bat zaiona. Eta kasu honetan esango nuke familiari buruzkoa dela filma, arrebak eta abar, aizpak eta abar, horrelako gaiak ukitzen dira. Kaixo, remake bat da, eta jakin nahi nuke, Billy Augusten bertsio ezagutzen zenuten, ikusita ote zeneukaten, edo lanean hasi zinetenean ikusi ote zenuten, edo gerora ikusi ote duzuen. Beste galdera bat, sekuentzia luze horretaz gainera, afariaren estena luze horietan horri buruz. Jakin mina daukat nola grabatu zenuten hori, zenbat iraunote zuen, grabazio horrek eta barra iruditu bai zaite estena luzena izan zela. Jakin nahi nuke noiz grabatu zen eta nola. Bai, lehenbiziko galderari erantzungo diot. Bai, noski, Billy Augusten filma ezagutzen genuen, nik ez dut ikusi, baina gogoa daukat ikusteko. Behin bukatuta, aurkezpenarekin eta bar bukatutakoan, esan diate zoragarria dela, baina edozein kasutan uste dut gurea ezberdina dela, gidoia modu ezberdinean garatzen baita. Ez dut jatorrizkoa ikusi, ze enuen kontuan hartu nahi ze ederra izan zen ura eta ingeleseko bertsio bat egin, ulertzen. Zuk aipatzen duzun estena luze horri dagokionez, uste dut 3-4 gau behar izan genituela, hori egiteko kristal asko geneukan etxe hartan, eta beraz ezinezkoa zan aldi bakar batean grabatzea. Estena oiek, grabatu aurretikan, asko eta asko entzaiatu genituen, 2 kamera izan genituen, estena oiek grabatzeko. Eta hor, omenaldi bat dago, talde lanaren omenaldi bat, eta aktoren konzentrazio maila azpimarratzen da hor. Lotura ikaragarria izan baitzuten, arratseko 6-etatik goizeko ordu bat arte etengabe lanean ditu baiziren. Eta benetan egin izan ditudan filmetan, grabatu ditudan ederrenetakoak, gustukoenetakoak. Besteen izenean hitz egin beharko dut, pixka bat lotsatzen bait nau, bakarra bai naiz. Esan nahi nizuke, aktore guztiak oso jiloskor daudela, denak Donostira etorri nahi zuten, baina, arrazoi ezberdinengatik ezin izan dire etorri. Edozein kasutan, esan nahi nuke, aktorek ez dutela jatorrizko filma ikusi, ez errespetu faltagatik, alderantziz. Rogerrekin lan egin nahi genuen, eta lortu nahi genuena zen, Rogerren filma egitea. Eta maila pertsonalean, esango dut, nik nuela ikusi nahi beste aktore baten lana egiten, nik hartu aurretik. Esango nuke aktore bakoitzak erabaki batzuk hartzen dituela, paper bat nola egingo duen erabakitzerakoan. Eta hor, enun inoren eraginek jaso nahi, enun errepikatu nahi beste norbaitek egindako ura. Eta oraindik naiz ausartu filma ikusteko, bada ez bada, behar bada aktore horrek interpretazio hobea ingo baizu nirea baino.
Kaixo zorionak, filmagatik, denok negarra egin dugu filma ikusi bitartean, beraz horregatik ere zorionak. Nik izenburuari buruz galdetu nahi zuen, zergatik aukeratu duzu Blackbird izena? Filmatzen hasi aurretik sortu zen izenburu hori. Askoz lehenago, enaiz xehetasunetan sartuko, baino saiatu ginen beste batzuk aukeratzen, eta horrelako lehiaketa moduko bat egin genuen lantaldearen baitan, eta txampan kutxa bat eskaini genuen, izenburu honena proposatzen zuenarentzat, baina nik uste dute Blackbird zozoa hor dagoela filmean ikusten dira, zozoak ikusten ditugu, eta beraz Susanen pertsonaien espirituaren irudia bihurtu dela esango nuke, eta baita etxea ere, ze etxea ere bizirik dago beste pertsonaia bata film horretan. Kalitate enigmatiko bat dauka, ezta? Izenburua zari gara, noski, ona da. Gustatu zaite negarregin izana, egin duzula esatea. Zorionak, Sami egin honek galdera. Askotan esaten da, heriotzaren aurrean, hiltzen direnek ez, baizik eta bizirik gelditzen diren hoiek sufritzen dutela gehienak. Orduan jakin nahi nuke nola lortzen den zure papera egitea, alegia beti hor babesa ematea eta barrutik eramatea, mina eta bar eta bar. Well, yeah, I'll put this down. Yes, I think nik uste dut hor, gauzak barruan gordetzeko ariketa bat egin behar izan nuela, ze pena handia gordetzen du pertsonaiak eta errudun sentsazio handia ere bai, eta eutsi egin behar dio, ze bera erortzen baldin bada familia kaos batean murgilduko da, beraz ardura handia dago hor. Eta aukera oso zaila etorkizunari begira, ze aukera eginda dago, erabakia hartuta dago filma hasi aurretik eta hor ausardia behar da, eta lasaitasuna ere behar da, patxada behar da, alik eta patxadarik handiena. Familia, ez da oso egonkorra, bi alaba, bakoitza bere erara, erraz lertzen direnak edo bereziak, eta ez da erraza aita izatea. Eta hau bai, nire esperientziatik esaten dut, eta nik alaba ditut gainera, kasualitatea izango da. Nik asko ikasi dut Sami erreparatuz, film honetan erreparatuz, eta ikusita zen nolako klasea agertu duen, zen nolako dotorezia adierazi duen, zen nolako aukerak egin dituen, eta horrela materiala ulertzen lagundu dit, eta oso eskerroneko nago. Etzen nuen hori espero, ez da? Kaixo, zorionak filmaren gatik. Toronton ikusi nuen, Torontoko zinemaldian, alegia estreinaldian ikusi nuen. Eta estrenamatikoenean zerbait gertatu zen. Osasun konture bat gertatu zen, eta filma eten behar izan zuten, estena gakoa edo gogorrenean. Nola sentitu zineten? Bai, pertsona hori akabatu egin nahi nuen, eten egin behar izan genuen, baina sentitzen dut ala izan zen. Giltzarri den une horretan gertatu zen, 2-3 minutu falta ziren filma amaitzeko, eta zuzendari gisa, daukazun maitasunerako gaitasun guztia leihotik ateratzen da, ze hor hautsi egiten dizu filma. Eta gero ikusi genuen gainera, nola gizon ura, oinez atera zen pelikula ikusi ondoren, zergatik ez zuen itxaron, ez da, kredituak iritsi arte, oso asarretu nintzen.
Nik antzerkian lan egiten dut, eta azken bolada honetan bitan gertatu zait, ez? Egiten ari ginen lan hori, eten behar izana, arazoak sortzen direnean, bueno, tentsioari erreparatu filmean sartu horretik, bai, bueno, tira, nahiko harrigarria izan zen. Norbait hiltzorian dago, zer da hau? Eta azkenean, bueno, besterik gabe zorabiatu egin zen. Aizu, zoaz eta zorabiatu zaite, baino dagokizunean eta ez filmaren erdian, horixe, esango dut. Bueno, behar bada, eragin hori izango du film honek, zenbaiten gabe, espero dezagun inorrez hiltzea gaur gauean estreinaldian. Bueno, barkatuko jazuain gogor hitz egitea, edo zein kasutan. Hola, buenas, felicidades. Kaixo zorionak, filmarengatik. Badirudi jendea negarrez aritu dela, urtu dela, eta bueno, zorionak. Nire galdera honako hau da. Sekuentzi dramatiko asko daude film honetan, eta horren aurrean nola egiten diete aurre aktoreek eta baita zuzendariak ere, eta ia errazagoa den aktore handiak daudenean inguruan. Errazagoa da tragedia filmatzea komedia baino, komedia erraza da. Horrelako filmak egiten ditugunean laguntza hori beharrezkoa da, hor emozio asko dago, baina platoaren espirituan gertatzen diren bestelako gauzak, ez da? Bizitza gertatzen ari da, jendea barreka ari da eta bar, eta horrek laguntzen du, beraz etzen hain zaila izan. Komedia bat filmatzen hasten garenean 2-3 minutu geroago jada ez dago barrerako gogorik eta jarraitu, etengabe jarraitu behar dago. Bestalde aktore harrigarriak izan genituen, eta lehen aldiz etengabe bertan zeuden denok eta 5 minutura bizi zen jende guztia etxe zoragarri horretan. Horregatik, ia ordena kronologikoan filmatu ahal izan genuen, eta hori ez da ohikoa, ez? Gehienetan, erdian hasten zara, gero atzera egin behar izaten duzu, edo horrela, eta bar. Horrek, zerbait berezia sortu zuen, garatu zuen gure artean, bat egin genuen, intimitate maila bat sentitu genuen. Oso epe laburrean, baina oso benetakoa. Kate Winsletek erabaki zuen edo iradoki zuen tatuaje bat egitea Blackbird filmaren horretan. Pentsa, zenbateneko laguntza, elkar laguntza zegoen, ez? Hori da, nik uste dut gero filmean ikusten dana, ez? Islatzen dena. Bai, aktoreak oso ondo moldatu ginen hasieratik eta oraindik ere harremanetan gaude. Guk egunero hitz egiten dugu, idazten diogu. Biali nahi aldiozu Kate Winsleti mezu bat, nik bialiko diot, nahi baduzue. Nik egingo dut hori. Zorionak. Roger Micheli egin nahi nioke galdera bat, komedia tarte horiek aire freskoa ematen digute, eta jakin nahi nuen nola lortzen duen hori txertatzea filmean. Eta esan nili, zera esan nahi nioke, zer egingo nuke nik hau gertatu izan balitzait, nola jokatuko ten nuken alaba izan banintz, eta jakin nahi nuke hori zuri ere gertatzen zitzaizun, eta zertan eragin zizun. Bai, hasizu bai. Film honi buruz bada zerbait. Ia jende guztiak ulertzen duena, familiei buruz hain zuzen ere. Familiak, izan daitezke zailak, entretenigarriak, divertigarriak, batzutan lotxatu egingo zara, beste batzutan zoragarriak izango dira, ederrak izango dira.
eta familia guztietan badago disfuntzionaltasun maila bat, eta hemen, familia honek, familia hau ez da salbuespen bat. Nire jokaerari dagokionez, gure ama oso pertsona alaia, bizia, divertigarria izan zen, baina dementziaz hil zen, eta ia humilazio moduko bat sentitu nuen, ia bihotza hautsi zidan. Badakit, amak, edo aitak adibidez esan zuen, zergatik hilzorian nagoenean ez didazue tiro bat jotzen, esaiozu medikuari injekzio bat ematea, hau ez da egokia, ez da hori esan zuen hilzorian zegoenean. Eta amak ziurrenik horrelako zerbait nahiko zuen, ez da dementzia madarikatu horren erdian. Orain, ni ere hasi naiz pentsatzen, ez da, alegia, nik ere dementzia izango dut. Bueno, nik nahiko nukena da, une horretan norbaitek tiro bat jotzea. Beraz, bai, oso gertutik ukitu nau. Beste galdera zen, ez dena divertigarri buruzkoa, niri etzai gustatzen horiek gabeko filmik egitea, batez ere horrelako gai serioi aurre egiten dieten filmetan. Hor beti goten da umore puntu bat, iluna bai, ikusteko zein izan daiteken gure jarrera, gure portaera horrelako egoeretan. Nik uste dut jokamolde hori, portaera hori nahiko erreala dela, ez da barre egitea. Azkenean nik uste dut gehiago dela bizitzaz, heriotzaz baino. Azken batean irri eta nigarre egiten duzu aldi berean, ez da. Nik negarra egiten nuen, estena guztienen bakoitzean, ze keiten bihotza hautsita zegoen, baina Ray aldi berean ari izan defendatzen, ez zitzaiola gustatu opari hura, eta, beraz, barre eta negar egiten. Bai, Dave izan da gure negarrometroa, ez da, berak negar egiten ez batzuen, ez denak ez zuen funtzionatzen, argi eratzen zen. Bai, gero, aktorei dagokienez, Toronton bigarren aldiz ikusi nuenean, Ray Wilson ikusi nuenean, bera suia da, ez da. Benetan ze ondo egiten duen bere lana. Etengabe gainera film osoan zehar. Beti da tragikoki divertigarrea. Rayri buruz gauza honak besterik ezin ditut esan, eta benetako komikoa da. Roger Mitchellek esan du film hau ez dela kanpaina bat egiteko, ez dagoela kanpaina egiteko pentsatua, baina gai garrantzitsu bat ukitzen du. Alegia zen olako garrantzia dauka zinemak horrelako gaiak mahai gainean jartzeko. Nik uste dut, edozen filmek lortzen baldin badu, zu zinetik ateratzea horrelako barne eztabaida bat eskainiz, danak ez dira horrelakoak, baino hau badela uste dut alegia. Ziurrenik jendea zinematik aterako da, nola baiteko hausnarketa bat eginez, ez? Bizitzaren amaierari buruzko hausnarketa bat eginez. Naiz eta pentsatu bizitzaren amaiera oso urrun dagoela. Eta gorazi nahi dizuet, zinema zeinen garrantzitsua den gai sozialen espresio bide moduan, alegia.
film hauek jende askorekin batea ikustea, denok areto berean eta bar, hor badago zerbait oso indartsua dena. Ideia asko daude film horren barruan, era honetakoak horrako gaiak ukitzen dituztenak, grekoek ere egiten zituzten horrelako antzeslanak gaiari buruz, baina denok batera egiten zituzten, eta denek ikusten zuten fikzio lan bat, eta horren gainean hausnartzen zuten. Beraz, era horretako zinema ez dela streamingean geratuko, ez dela baztertuta geratuko streamingean. Nik uste dute zinemak, zine aretoak direla Marveleko heroientzako etorkizunean. Hori izan daiteke ez dut uste. Bueno, zein da hemen ikasgaia, etxera eman beharrekoa. Ez da hainbeste aipatu dugun gai hori, baizik eta adibidez, ama eta alaba batek filma ikusten dutenean, elkarri deitu nahiko diote eta esango dute, aizu ama, hontaz hitz egin behar dugu. Alegia, badaude gai batzu konpondu beharrekoak. Eseri beharko dugu, eta aukera dagun bitartean, zergatik ez hitz egin modu irekian gai honi buruzuk, eta biok, esango nuke hori dela etxera eraman beharreko mezua. Bai, ados nago, gidoia irakurri nuenean, pentsatu nuen, komeni da zintzua izatea familiarekin, maite dituzun horrekin, seme-alabekin eta bar. Nola ikusi nahi ditugu pertsonak, beren benetako izaeraren aurrean. Alegia, zenbateraino ezagutzen dituzu seme-alabak eta zenbateraino izan behar duzu zintzo maite dituzun hoiekin, eta zain beste eutanasiari buruz. Erantzun diazue, oraintxe, etengabe negarrez aritu naiz, baina naiz triste atera ala ere. Pentsatu dute maitasuna hitz egiten duela filmak, eta elkarri izaten ez diegun gauza hoiei buruz. Bi aizpa horiek ez dute elkar ezagutzen, eta elkarri trapu zikina bota besterik ez dute egiten, baina azkenean, benetan irekitzen dira eta ibilbide komun bati egiten diote aizpa diren aldetiz. Eta etxe hori bomba moduko bat zen, ezta? Etxea ageri den bakoitzean, hor sentimenduak ikusten ziren, lertzear zeudenak, emozioak agertzen ziren. Eta muturreko egoera batek edo gertakari batek eramaten gaitu azkenean irikitzera eta erabakiak hartzera. Horrela atera naiz filmetik eta nik ere bat ditut auzi horiek. Mila esker. Bai, azterketa ederra izan da, horixe da entzun nahi nuena. Eskerrik asko. Sam Neill, aktorei buruz. Edade bat daukatenek esaten dute aktoreentzako gizonentzat asko zerrazagoa dela zinean zahartzea. Horren berri galdetu nahi nizunea, ados zauden horrekin, ala ez, ea uste ote duzun, edo zuk kontrako esango zenuken. Alegia errazago ote den emakume batzentzat edo gizon batentzat aurrera egitea zinean. Haze galdera, minazetetako leku bat, arazo asko galdera bakar batean. Nik uste dut kontu horiek aipatu beharrekoa direla, gero eta gehiago eztabaitzen direla. Saltzaizu ederra iruditzen zuzen zaran don bezalako norbait ikustea, nik uste dut denerako edo sari guztietarako hautagaia izango dela, sari guztietarako hautagaia izango dela. Eta ni bezain zaharra dela, esango nuke, eta paper honetan, pertsonaia honetan, egan doa, benetan doa, egan. Adinaren kontuari dagokionez. Tira, niri gustatzen zait.
Brian Brown 10 urtero festa bat egiten du, eta, bueno, rock and rolla entzuten dugu, eta gaizki joatzen dugu, eta bar. Guk festa horietako bat egiten du 10 urtetik behin. Eta orduan pentsatzen jartzen naiz, eta beti izaten du, bueno, azken 10 urte hau zer izan dira, aurrekoak baino hobeak, ez da? Bueno, tira, beraz, gozatzen ari naiz, hamarkada honetan, eta espero dezagun beste 3 hamarkada geratzea oraindik. Baina adinaren tontakeria, benetan inozokeria bat iruditzen zait. Benetan, ez dezagun horren alde egin. Ze modernoa den, ez da? Ze guai. Guk errespetu bat genien gure zaharrei, ez da? Bueno, hori gustatuko litzaidake niretzat ere, batez ere, nire seme-alaben aldetikan. Bueno, zoragarria da, bai, ni zaharra naiz, baina benetan ederra da. Mila esker.